streamatzeko hardwaren eta software basaugarrietan murgildu nahi dugu, hau da, agian interesgarriena hasi berrientzat, eta gero hortik zer nolako tresnak ditugun mundu honetan, zuzenekoen mundu honetan. Egia da, azken aldian, bideojoko lotutako mundu bat dela ikusi dugula, ez gehien bat, baina edozein motatako edukiak eskaintzeko bidea daukagu, Twitch, YouTube eta bestelako plataformetan, gaur egun politika, sukaldaritza, musika, kirol saioak ditugu, geroz eta eskaintza handiagoa dago, eta horretan pizkanaka sakonduko dugu, ez? Denik eta baina hemen zer nolako hardwarea behar dugun errepasatu nahi dugu, baina egia esan ez dugu munduko beste zer beharko, ez? Gaur egun mugikorren edo kontsolen bidez zuzenekoak, ez? Twitch bidez edo YouTube bidez zuzenekoak egiteko aukera dago, baina gehien bat zuzeneko simple bat, eduki aldetik simplea dena egiteko aukera ematen dizute. Beste zerbait egin nahi baduzu, adibidez Ibai Llanos eta konpainiak egiten dituzten zuzenekoak egin nahi badituzu, ordenagailu bat beharrezkoa da. Ikusten duzuen bezala osagai, oinarrizko osagaiekin nahikoa izango da, portatil batekin edo torre normal batekin egin nahiko dugu. Eta hastapen aldetik, hemen zerrendatu ditugu, baina egia esan azken urteetako edozein ordenagailuk zuzenekoak egiteko programak erabili ditzake inongo arazori barik. Askotan joan gara eskoletara eta ikastoletara honi buruzko tailerrak ematera, eta bertako ordenagailu zaharrenekin ere konpondu izan gara, ez? Normalean bai eskatzen dute Windows 10 gutxienez edukitzea, bestela Linuxekin eta lakoekin ere funtzionatzen dute, baina bestela ez duzue beste munduko ezer beharko, ez? Hor adibidez disko gogor aldetik gutxienez tera bat beharko duzuela jarri dugu, baina ez da gea, programa instalatuta nahikoa izango da, ez? Gero bai, adibidez, bideokotan zuzenekoa bideokoan esatea nahi badugu, hor bai bideokoa mugitzeko besteko ordenagailua beharko dugu, baina hori ja aparte joango da, ez? Hori guztia, orain arte erakutsitakoa izango da, zuzeneko simple bat egiteko, ez? Baina orain, gure aurpegi erakutsi nahi badugu, gure ahotsa entzutea nahi badugu, webcam bat, kamera bat ezinbestekoa izango da, ez? Horretarako, ez dugu beste munduko zer beharko, askotan portatilak bera dakarren webcamarekin, 20 euroko webcam merke batekin, nahikoa izango da, ni orain lako batekin nabil. Gero kamera profesionalak erabiltzeko aukera badago, baina hone konfiguratzeko zailtasun gehiago izango ditugu. Baina azkenek, olako ezer gabe bagabiltza, gure mugikorra erabiltzeko aukera ere badago, ez? IP webcam eta alako beste undaka aplikazio erabilita, honek ordenagailura konektatu eta kamera erabiltzeko aukera izango dugu, ez? Gauza bera gertatzen da audioarekin, mikrofono normal arrunt batekin erabiltzeko aukera daukagu, edo mikrofono profesional batekin, ez? Kasu honetan ere, mugikorra konekta dezakegu eta honekin gure ahotsa grabatu, edo aurikularretako mikrofono txikia erabili asko korrela egiten dute, ez dauka beste inongo misteriorik, edo hori, ez da mikrofono on bat erosi eta horrekin moldatu. Baina hasi berria bazara, ez duzu behar besterik, ez? Probatu eta zure gustura ebili eta besterik barik. Softwarea da, ziurrenik, zuzenekoetarako atali garrantzitsuena, ez? Honetan, geroz eta programa gehiago daude, Twitchen, YouTubeen eta besteatan zuzenekoak egiteko, ez? Honen realizazioa burutzeko. Ezagunena, zalantzarik gabe, jarri dudana da, OBS Studio. Hau da, streamer handidanak erabiltzen duten programa, ez? Zergatik, kode irekikoa da, komunitate handi bat dauka atzetik, milaka aukera eskaintzen ditu, erabiltzeko nahiko simplea da, agian hasiera batean hor aukera mordoa dituela ikusiko dugu, baina benetan erraza da, erabilera erraza da. Eta Windowserako, Macerako edo Linuxerako daukagu, ez? Garrantzitsu nagoetzat hemen, euskeraz erabil daiteke, bertan hizkuntzen aukeretara sartun ezkero euskaraz dagoela ikusiko dugu, eta hori izan doakoa da, kode irekikoa, eta aukera piloa eskaintzen ditu. Bestelako programa batzuk ere badaude, oso antzekoa gainera, itxuraz eta ikusizkero XSplit edo Streamlabs OBS-en oso antzekoa dira, are gehiago Streamlabsek OBS-en elementu asko hartzen ditu, kode irekikoa dalako OBS hau. Baina, honek beste laguntza batzuk eskaintzen dituzte, baina ez dugu besterik beharko, OBS-erekin nahikoa eta soberan, honekin molda gaitezke.
Gero bai, OBS erabiltzerakoan, iruditegia sortzeko, adibidez Canva oso aproposa da. Ja, ziurrenik ezagutuko duzu zer den Canva, irudiak eta bideoak editatzeko nabigatzaileko programa dugu. Eta bertan adibidez, bilatzailean txantilloia daude, ez? Bata Twitcherako irudiak sortzeko aukera dago, eta honek eraldatzeko, eta gure gustura jartzeko, ez? Orduan oso lagungarria da, eta oso erabilerraza, irudia sortzeko, eta gure fondoak eta lakoak prestatzen joateko, ez? Gero adibidez, Video Ninja, hainbat pertsonaren webcamak hartzeko nabigatzaile bidezko programa daukagu, Restream, adibidez nahi badugu Twitch bidez, YouTube bidez, Twitter bidez, guztietan zuzeneko bera eman, Restream erabiliko dugu. Deckboard da zuzeneko mugikorraren bidez kontrolatzeko programatxo bat. Stream Deck gailua ezagutzen baduzue, honek ordainpekoa da, eros egin behar duzue, baina Deckboard aplikazioak aukera berberak eskaintzen ditu mugikorrarekin, ez? Orduan, aukera mordoa dago, egia esan, eta geroz eta gehiago. Eta gero, programa bakoitzaren barnean are eskaintza handiago dago, ez? Kusan mordoa egiteko tresna pila ditugu, ze komunitateak horretan lan egiten du, ez? Jende pila dago alakoak sortzen. Plataformei dagokionez, hemen aurkezpen gutxi egin behar da. Gaur egun Twitch, Amazonen Twitch ezagune da zuzeneko antzako plataforma nagusiena. Bertan, hori, ez da azken finean zuzenekoatan, aipatu beharren az berezitasune da, zuzenekoan gabizela, ez da aurretik grabatu dugun bideo bat, baina aipatu behar da komunitateekin eta jarraitzaileekin daukagun hartu eman hori, ez? Edo norki idatzezake gure zuzenekoetan, eta azken finean politena edo naturalena da zuzeneko eduki sortzailearen eta bere komunitatearen artean harreman bat sortzea, ez? Honen erantzunak txataren erantzunak txatara erantzutea, edo horren arabera agian zuzeneko guztia eralda egin daiteke, ez? Eta horren arabera transformatzen joan. Eta, azken finean, YouTubek aukera berbera eskaintzen du zuzenekoena. Gaur egun agian ez da horren beste erabiltzen, batez ere igual enpresa handien aurkezpenak egiteko eta lakoentzat, norbanakoek nahiko gutxi erabiltzen dute YouTube. Kik, ez duzu ezagutuko ziurrenik, beste plataforma hau, orain gutxi sortu da Twitchi aurre egiteko, eta sartzen bazarete Twitchen berbera dela ikusiko duzue. Antza denez, kasu honetan, eduki sortzaileei, diru gehiago ematera bideratuta dago, orduan Twitchi aurre egiteko, ez? Orduan, ikusteko dagoea behar besteko indarra hartzen duen edo, ez? Eta, Twitterrek eta Facebookek ere, zuzenekoak egiteko aukera eskaintzen dute. Eta, hortaz aparte, askoz gehiago ere badaude. OBS aipatu dudan programa honekin, OBS-erekin, hauetan guztietan zuzenekoak egiteko aukera izango dugu. Bertan, aukeretan, esarpenetan, nahi dugun plataforma edo webgune aukeratuko dugu, bertan izena eman beharko dugu gure erabiltzailearekin, eta hortik zuzenekoa sortzeko aukera izango dugu, ez? Orduan, programa bakarrarekin leku guztietara iritsiko gara azken finean. Kasu honetan, Twitchen zuzenekoen eta eduki sortzaileen kasuan ere, badaude eduki sortzaile eskaldunak. Gemen hau egunean, beste hainbat eduki sortzailerekin batera, 3.000 Twitch kanpaina abiatu genuen orain urte batzuk, Twitchen euskara implementatzeko helburuarekin, ez? Ez Twitch Twitcheko menuek eta interfazea euskaraz egoteko, baizik eta zuzenekoa sortzerakoan, abiatzerakoan, hizkuntzetan euskararen aukera egoteko, ez? Eta orduan, nahi duenak euskal eduki sortzaileak momentuan pilatu alizateko, ez? Oraindik ez dugu erantzunik izan, Twitchen aldetik, ez dugu lortu aukera hau implementatzerik. Eta, horri lotuta, euskal Twitch komunitatearen horri aldea sortzea erabaki genuen gemera hotzean, ez? Egia da eguneratzea falta saiola, eta, bertan, ala ere, aurkituko dituzu, denetariko eduki sortzaileak, ez? Ez bakarrik bideokoen munduari lotutakoak, lehen aipatu duguna, ez? Bideokoen zuzenekoa daude, baina baita musika, umorea, ez? Hor maketo irratia eta alakoak ikustitzakegu, Pafgitar eduki sortzaileak adibidez, musika, gitarrezketak egiten ditu, ez? Euskal Herriko, musikarirekin, Arkakuso da beste eduki sortzaile ezagunetako bat, berak solasaldiak eta alakoak egin hori ditu, baita bideokotara jokatu ere.
Eta, bueno, pizkat danetarik ikus dezakegu. Adibidez, gure orrialde honetan, bertan izena ematea erabakitzen baduzu, gero lehen aipatu ditugun Discord eta Telegram plataformetan, zuk zuzeneko azterakoan jakinarazpena zabaltzen da horietan, ez? Orduan, bagian, tresna proposa da, ezagutxera emateko, ez? Horretaz gain, eduki sortzaileetako batek, Jon Lizarazu eduki sortzaileek, sortu du Twitch euskaraz deitzen den webgunetxo bat, bertan ez da Twitch, bertan ikusiko duguna da, Twitchen zuzenean dabiltzan euskal sortzaileak, ez? Hortaz aparte, honen klipak, sortu diren klipak ikusteko aukera daukagu, edo besterik gabe, zerrenda ikustekoa, eta amendako adibidez irudi honetan, eta hauek dituzten ikustaldiak edo ezagutzeko, ez? Bagian, besterik barik, honen fama edo ospea zer nolako den ikusteko. Horren lotuta, askotan, halako aurkezpenak egiten dugunean, gehien entzuten dugun galdera da, eta diru irabazteko Twitchen zer, ezta? Eta, bueno, hemen esan behar dugu, zure asmoa diru irabazten sartzearena bada, ez duzula asko lortuko alde horretatik, ez? Egia da Ibai Llanos eta hone guztiek, segulako dirutza irabazten dutela, baina kasu gehienetan, eta asko dira, ez da diru askorik ateratzen, mugitzen Twitchen, ez? Twitchek berak hainbat kategoria ditu, ez, eduki sortzailentzat. Lehena arrunta da, besterik barik, eduki sortzaile arrunta zara, horre ez dutzu dirurik irabazten. Edo, behin baldintza batzuk beteta, adibidez, 50 jarraitzaile edukitzie, gutxienez hilabetien 5 minutuko, 5 minutuko iraupena duten zuzenekoak egitea, eta halako baldintzak beteta, afiliatua egin zaitezke. Hor dirua azten irabazteko aukera duzu, baina orduak eta ordua sar ditzakezu eta 5 euro irabazi. Orduan, horren bila bazabiltza, ez duzu asko lortuko, ez? Azken finean hau zaletasun bat da, eta hortik arrakasta izatea lortzen baduzu itzel, baina gehien bat disfrutatzeko zaletasun bat da, ez besterik barik. Gero egia da, azkenengo kategoria, Twitcheko azkenengo kategoria honetan, partnerrak edo kideak, bazkideak dizenatan, horretan ikusten dugu diru mordoa mugitzen dela, baina horiek eduki sortzaile gutxi batzuentzako aukera da besterik barik, ez? Orduen basandakoa, Twitch euskaraz webgune honetan aurkituko dituzue, jarraitu nahi baduzue Euskal Twitch komunitatearen gorabeherak bertan aurkituko dituzu guztiak, eta gainera, mundu honetan sartzeko aukera polita esan duteke baita, ez? Ze, zabantza badituzu edo ez badakizu nola moldatu Twitchekin, euskal komunitate polita dago, alkarri laguntzen diona, eta zuzenekoetan giroa sortzen duena, ez? Orduan, gaur egun, pizkanaka indarra hartzen doa, eta hor, giro polita sortu da, eta hasteko modua proposa da, ez? Orduan, guztia esan da, bai bideojokuen eta bai eduki sortzaileen mundua euskaraz areagotzen, handitzen doala ikusten dugu. Eta, esan dakoa, komunitate txiki, baina, indarra hartzen duen komunitate bagara, eta parte hartzeko asmoa baduzu edo, gamerauntxia.es webunean egongo gara, edo gure beste plataformetan, eta bertan idatzi eta horrekin nahikoa izango da. Zagitxo, orain galderen eta erantzunen tartetxoari, ziren moai. Hori da, eskerrik asko Lander. Naiz eta gai hau ezaguna eta egunerokoa izan guztientzat iruditzen zait, ni bentsat desagutzen ez nituen datu pila bat eta ema dituzula, izenak, bideojokoak oso interesgarri iruditu zait. Beraz, eskerrik asko eta esaten zenun bezala, hain galderen tarte irekiko dugu. Hori bai, komentario txiki bat. Landerrek partekatu duen aurkezpena iqhitzaldiak.eus webunean ipiniko dugu, bertan zuen estekak eta material guztia erraz kontsultatzeko. Orduan, oain bai, galderen tarte irekiko dugu, jendeak galderaren bat daukan edo, bitartean nik pare bat galdera ditut, orduan lehenengo nik botako dizkizut. Lehenengoa, pixka bat etorkizunari begira. Datozen urteetan zer ikusten duzu aldatuko dela streaming munduan, edo nola ikusten dituzu datozen urteak streamingari dagokionez? Egia da orain,
apur bete, estankazio edo hor izoste aro baten gaudela, ez? Asko kesatzen dira, behintzat eduki sortzaile asko, ez? Eduki berberak eskaintzen dituztela. Orduan, nik uste, datozen urtietan, hori, ez da, emongo dela olako evoluzio bat edo, aldaketa bat. Eta hortik espero dut, bai eduki sortzaile txikiak eta bai bestelako erakunde, edabideak ere, mundu honetan sartzen hastea, ez? Adibidez ikusi dugu guk, naiz irraterarekin batera irratsaio egiten dugu Twitchen, ez? Bertan, irratsaio normala da, baina aldi berean Twitcheko zuzenekoa ere bai, ez? Orduan halako kasuak ematea, ez? Eta pizkanaka mundu hau hazten joango dela uste dut. Ados. Eta adibidez, imaginatzen dut ikusten dagoen jendearen artean edo egongo direla streamingaren munduan eta gamingaren munduan hastapenetan daudenak eta zein da zure ustez hasi berriek egiten duten akatsik handiena edo horrelako gomendioren bat hasi berriak direnentzat? Agian aipatu dudana, ez? Asko hasikeratik doaz. Igual ez diruaren bila, baina bai espero dute jende mordoa gehituko dela lehenengo zuzenekoetan, ez? Eta ez da inoz horrela izaten. Normalean lagun bat edo izango duzu ikusten, eta bestela inorrez, ez? Adibidez, guk gure irratsaioarekin askotan, heltzen zaigu, ez? Zemagarren postuan zaudete Twitchen, 50. postuan podcastena dalakoak. Eta ez dago guia inor, ez? Orduan, eduki sortzaileek gutxi batzu dira ikusle guztia batzen dituztenak, ez? Bestela ez duzu ia inorri izango. Hala ere, pizkanaka ibiltzeko kontu bada, ez? Gozatzekoa. Eta, agian lehenengo saioan pertsona bat gehituko zaizu, kasualitatez, eta ez zaitu ulertuko ere, ez? Igual esango ez ikuntzetan zabiltzea dalako galderak, ez? Baina jarraituz gero bai nabarikotuko duzu, ez? Ja, komunitatetxo bat edo taldetxo bat sortzen doala eta horrek jarraitu egin behar duzu azken finean. Haus. Lehen aipatu ezun galderatik tiraka, galderatxo bat sartu zaigu, aipatu ez jendeak askotan galdetzen duela, Twitchen streamiak egitetik diru atera daiteke, eta justo galdera bat jaso dugu, hori esaten duna, Twitchen streamiak egiten, diru nahikoa irabazi daitekeen, bizializateko, Bai, beti jartzen dugu zelako galderak, Eta posible bada, ez? Eduki sortzailerik handienek sekulako dirutxera gazten dute. Baina horra heltzea sorte kontua da azken finean. Oso ona izan zaitezke, kreston zuzenekoak egin, baina sortea behar duzu, ez? Maila horretara iristeko, horren beste diru irabazteko mailara iristeko. Eta gainera hori azken finean, ez dakizu zenbat iraungo duen, ez da ere, ez da? Agian momentu baten guztia pikutra joango da, eta ezer gabe geratuko zara orduan. Mundu honetan sartzea ja autu bat da, eta diru irabazten joaterena sortea besterik ez. Ados. Printzipioz ez daukagu galdera gehiagorik, beraz, hori da, ez daukagu galdera gehiagorik, beraz hemen utziko genuke. Eskerrik asko Lander hitzaldiagatik, lehen esan dizut, baina oso interesgarria iruditu zait. Bai, eta espero jarraitu gaituztenek ere ala bizi izana. Besteontzat, Landerren hitzaldia laster igoko dugu hitzaldiak.eus webgunera, lehen aipatuan aurkezpenarekin batera. Adieraztea norbaitek oraindik ere hitzaldia galdu duelako edo berriro ikusi nahi duelako, bertan edukiko duela aukera berriro hitzaldia ikusteko, eta era berean oraindik ere galderak egiteko aukera izango duzuela webgunearen bidez. Ikusiko duzuegu webgunearen azalean hor beko partean formulario bat dagoela, formulario hori aktibatuta dago eta nahi izanez gero galderak bertatik bideratu ditzakezue.